Sukaldari izena du ETBren sukaldeko telerrealitate saio berriak eta Euskal Herriko sukaldari ez profesional onenak bilatzea du helburu. Beti nabil sukaldian eta bueno, eta oin anparuan nauen eta Mediterráneo, pero con un poco de sabor a mar. Lehiaketa formula izango du saioak, castinga aurkeztu direnek plater bat ekarri dute egina eta txukun aurkeztu eta berotu dute. Ekarri dut piper bete bat arrozakin eta ganbekin. Kamera aurrean nola prestatu duten adierazi eta gastronomia munduari buruzko 11 galdera egin dizkiete. Beti gustatzen zat jatie, gustatzen zat gehiena, eta bueno, orduan ba, jateko preparein behar da, bueno, soziedade baten nago, eta bueno. Helburua sukaldaritzako zale amorratuak bilatzea da. Basque Culinary Centerreko irakasle batek egin dizkie galderak. Herriko sukaldea, sukalde erraxa, bakotxa badaka bere puntua eta bere kreatibitatea baita ere, eta hori ona da jendeek ikusteko. Hautagaien ezagutza eta profila hartuko da kontuan. Basque Culinary Centerrek grabazio gunea eta jakintza jarriko du. Cada uno hará unos platos distintos y los evaluarán los coaches del BCC. Sukaldaritza herrikoia, etxetan eta lagun artean egiten dena eraman nahi dute telebistara. Sukaldari, Gabonen ondoren izango dugu ETBn.